Bien, es partido. Chuzitxo izan da bat ipa, ba. Anketatik eta, ba. Nervio egin, tentxio egin, ezin mugitue. Hor, Mikelek. Abole egin, da luzea jokatu nahi ziten, behar. Pareta esatu nahi nioen inun asmatzen. Hor, galtzen hor naiz. Maika eta zortzi, eta beno, hortik gara uste. Hobeik egin detela pelotan, da, beno, guzti egin ez. Ba, iban egin, nola jokatu nahi nuen ez. Zazpa, jakitea beste asmatzea. Baragin asko sakatu garen aukela, eta pareta jo ez. Hor, Mikeli ere kostatzen zaio. Eta gero sakerre matean asmatu ez, eta bueno, hor unio batzutan asmatu dut, eta gero ba, eskubien uste dut dominatzen nula ez, beha baino bizio jotzen nun. Eta beha aurria jute zan, pareta jo nahi nion gero bile, rematea bile juteko, eta bueno, uste dut nahiko partiko nahi nintetan. Amala urterekin profesionaletan amedoi okerrezpa nago, eta aurrenengo aldiz, ekaitz. Final aurrekoetan lauterdian, Martínez de Irujo, Aimaro, Laizola, Oñatz, Bengoetxea eta ekaitz Saralegi. Bai, itza hondi ez, netzako, esan nuen, netzako aurretiko txegi bazte hondi izan zen. Titinen aurkako agiztuan premioa, ligia sartzea, eta gero, ba, esan nuen ez, nire liga idu bat eta agertxe egitzeola, ni uste nire liga irabazi detela. Eta horrein, ba, bueno, lehiatuko naiz, baina, ba, egit oso oso zaila dagoetela, baina, bueno, uste jende honi ditena zortiotela, abe partiko bat egiten den, da, taldetena egin ez. Aimar Olaizolari gerra pixka bat ematera, bai behintzat? Bueno, gerra zai izango ez, baina bueno, niretzako egun polit bat izan behar du hau, aste osoa egun politia izan behar du, badakit Aimaren aurkakoa ia imposibila dela, baina bueno, uste merezi ditela bai ni, bai jende hau denak partiu urtara jutea eta dela gozatzen du.